Kaixo korrikazaleok, bideo hau honaino iritsi zareten parte hartzaileoi zuzenduta doa. Hau da, bai lehenengo eta bai bigarren galdeketa burutu duzuen parte hartzaileoi. Lehenengo galdeketan 700 eta 800 pertsona inguruk, eta bigarrenean 400 eta 500 pertsona inguruk parte hartu zenuten arren, eta hau, ikerketarentzako lagin esanguratsu bat esan daitekeen arren, 300 baino ez zarete izan bai lehenengo eta bai bigarren galdeketa osorik burutu duzuen parte hartzailea. Hori dela eta, lagin gehiago ez galtzeko asmoz, zuengana zuzentzen naiz azken galdeketa hau burutzeko animatzera. Azken galdeketa honek gainontzekoak baino gutxiago irauten du. Programak galdeketa burutzeko 5 minutu inguru behar direla aurre ikusten du. Zuen esfortzuen konpentsazio bezala hori bai, 2 ordainsari eskaini nahi dizkizuet. Lehenengo ordainsaria ikerketa honen emaitzak jakiten lehenengoak izango zaretela da. Horretarako etorkizunean bideo bat prestatu eta bidali egingo nizueke. Bigarren ordainsaria, box honetan azaltzen den eta gustokoen duzuen jatetxe batean 2 pertsonentzako afari baten zozketan parte hartzea da. Horretarako, 3. eta azken galdeketa hau burutu baino ez duzu egin behar. Azkenik eskerrak eman nahi dizkizuet orain arte egin duzuen esfortzu guztiagatik. Eta besterik gabe agurtu egiten naiz. Mila esker eta ongi izan!